garrantzia handiagoa ematea helmugak ezabatzeari, bidaiaz gozatzeari baino. Jende guztia egon den lekura joatea, denek ikusi nahi dutena ikustea. Ilara amaiezinak egitea hemen jateko, hau da, modan dagoen jatetxean. Argazki perfektua bilatzea, gainerako guztiek egiten duten argazki perfektu berbera. Horrela bidaiatzen genuen, baina mundua aldatu eginda, eta gu harekin batera. Hona hemen, bestelako turismoa. Bestelako turismo batek berekin dakar, ez axola izatea hainbeste noragoa zen, baizik eta nolakoa den gure barneko bizipena. Kontuan hartzea bai bisitariak eta bai biztanleak, helmuga oro biziarazten dutenak. Ekonomia zirkularra lehenestea. Bestelako turismo batek berekin dakar, jabetzea zer nolako aztarna uzten dugun gure harrera lekuetan, eta haien xarma zaintzea. Bestelako turismoa da Nafarroaren funtsa eta jarrera berria. Ikuspegi horrek indartu egiten du landa turismoko aitzindari gisa dugun nortasun naturala. Eta nola jakinaraziko dugu? Bestelako aztarnaren bidez. Dokumental horretan, pertsona talde batek historiako bidaiarik jasangarrienari ekiten dio. Bertan, Nafarroa zeharkatzen du karbono aztarnarik txikiena utziz. Komunikazio kanpaina horrek, edertasuna ez ezik, ingurunearekiko, jendearekiko eta kulturarekiko errespetua ere aztertzen du. Eta Nafarroa hitz egiten du, eta esaten du, dagoeneko dena izaten jarraitu nahi duen lurra dela. Izan ere, aztarna polita uzten du ura bisitatzen duen edonorengan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.